jakin ezazue, nire familia Extremaduratik Euskal Herriraino iritsi zela duela 55 urte. Hasierako urteetan, familia artean, lagun artean, eskolan, erderaz egiten genuen. Handitu nintzenean, erabaki nuen euskara ikastea. Euskaltegira joan nintzen, gero barnetegira. Gero, hizkuntza ohiturak aldatu nituen lagunekin. Goiz batean, esnatu nintzenean, konturatu nintzen, ametsa euskaraz egin nuela. Egun handia izan zan niretzat. Handik aurrera, jarraitu dut amesten. Egunero, eta beti euskaraz. Aizue, leiho bat iriki zait hizkuntzarekin, eta euskal kultura ere ezagutu dut. Datorren apirilaren 12an, aberri eguna da. Aurten, etxetik ospatuko dugu. Gora Euskal Herria! Kaixo, Iker Villa musikari eta aktore barakaldarra naiz. Eta pantailan nirekin batera ikus ditzakezue. Iratxe González Morcillo, familia medikua, Portugaletetik. Teresa Lekunberri Laborda, etnologoa, Ortzaizetik. Maialen Arzallus, bertsolaria, Hendaiatik. Cristina Jakas Mateu, zuhiltzailea, Zoraluzetik. Amaia Nausia Pimulier, historialaria, Iruñatik. Aitor Servier Etxetxuri, bertsolaria, Azkainetik. Ainhoa Aiensa, supermerkatuko kutxazaina, Iruñatik. Eta Basilio García Mayo, udaltzaina, Amurriotik. Aurtengo aberri eguna oso momentu berezian datorkigu, koronavirusa dela eta denok etxean pasatu beharko dugulako eguna. Horrek hala ere, aukera eman digu eta aukera sortu digu, Euskal Nazioaren eguna Euskal Herri osoan eta batera ospatzeko. Larrialdi honetan bizia galdu dutenak omentzeko, dolua adierazteko, zaintzan ari direnei edo gaixotasunaren aurka borrokan dabiltzanei gure eskerrona eta gure harrotasuna bidaltzeko eguna izatea nahiko genuke. Azken finean, aipatu ditugun guzti horiei, herri gisa, besarkada kolektibo bat emateko eguna. Aurtengo aberri eguna berezia izango da, bai uneagatik, bai egingo dugunagatik. Hau da Euskal Herritar guztioi egiten dizuegun deia. Lehenik, aberrieguna.eus webgunean, elkartasun mezuz osatutako argazki mosaiko erraldoia egingo dugu gaurtik hasita. Historiarako ikur bat, bidali zure argazkia ere. Bigarrenik, apirilaren 12an, aberrigunean, gure etxeko leiho eta balkoietan ikurrina eta nafar bandera jartzeko deia. Nahi bada, xingola beltzarekin, joan direnen omenez. Azkenik, eguardiko 12 balkoietan minutuko isilunea heldakoen omenez eta ondoren txoria txori kanta abestuko dugu. Gaixotasunaren aurkako auzolan erraldoi honekiko, harrotasuna eta aurrera egiteko indarra saltzeko. Irratietan ere, ordu berean, kantu hauek jartzeko deia egingo dugu. Nahi duen eragile orori, ekimenera atxikitzeko deia ere luzatu nahi diogu. Horretaz gain, norbanakoen atxikimendua jasotzen dituen adierazpena lantzen ari garela ere esan nahi dugu. Irakaspenetatik, herri honen etorkizuna eraikitzeko hausnarketa bilduko dituena. Amaitzeko, euskal komunitatean dugun konfiantza erabatekoa dela ere esan nahi dugu. Ziur gaude, une latz eta gogor hauetatik indartuta aterako garela. Herri hobe bat eraiki ahal izanen dugula, askatasunez. Euskal Herria, batera!